Te presentamos una nueva locura de Telepizza, porque hay que estar loco para ofrecerte una pizza mediana por solo 4,95. Aprovechate de los martes locos. Telepizza, el secreto está en la masa. Taldea oso ondo dago. Gogokin, batipa gogokin. Ze igandeko partidua, uste partio ona izan zala, borrokatua. Baina azken etzan lortu gune geune emaitza. Baina gogokin ikustegia, eta ber Madrietik emaitza oso nakin atatzean. Bai, oso garantzua da ondo hastea, ezta. Emaitzan aldetik eta jokoen aldetik. Gu saiatu behar dugu gure joku baiten asteburuz asteburu eta gero ba emaitza ba alik eta hoberena izaten. Hori da, guk badakigu ba guk ba saiatu behar dugu asteburuz asteburu ondo jokatzen, gure gauzak ondo egiten eta gero ba emaitzak konfiantza emango digu, ezta? Baina gure helburua da alik eta asteburuen ondo jokatu eta gero ja ba emaitza hoberena ateratzen. Ba, txetik kanpo jokatzea beti zaila, ezta? Publiko eta kontra izaten da, kanpoa ere ez dugu ezagutzen eta beti ere zailagoa izaten da, baina bueno, gu etxean eta kanpoan gogo igualarekin joaten gara, jokatzera, gustora eta alik eta ondo egitera. Ba, Real Madrid badakigu ze ekipoa den, munduko jokalari hoberenak izaten ditu, eta aurkari oso zaila izango da, batipa jende azkarra izango du, teknikoki oso onak, baina bueno, guzaretuko gara alik eta ondoen jokatzen eta emaitza hoberena ateratzen.